bien.
Anteratu da bezenei, handia zaiaten. Soinu teknikaria, itxibuta kompainia, puta mare onda, zari, bide zer guztia ditortzen datik. Urrengo arte. Mila guretan borrokatu ondoren, hainbeste gauza gara gago inetzi ondoren. Datorkigun etenaldian, atzeo dago gau begirada. Atziak izan gara, milaka gomila, ganditu dira. Gure bakoitza osatu izanak, esan daiteke harro gaudera. Bada oraindik ibilbidea, jakitu zinitzeko botak. Zorroztu izaguna izkora, idazteragoa, bigarren dazola. Pide a